Txokolindegia lehen sektoreko enpresa bada, dauzkagu ia 20 hektarea mazti, orduan eguraldiak eta klima aldaketak maztiei eragina egiten dio. Ondorioak ikusten ari gea eta sufritzen ari gea. Pasadan urtean adibidez, lehorte antzeko bat izan genuen udaran, eta ekaitzak eta eguraldi txarrak izan ditugunean baita ere, temperaturak asko jaiste ziren denbora gutxian kanpoan dauden landareak sufritu egiten duela eragin hori. Orduan oso kezkatua gaude. Nire anaiak maztietan lan egiten dula, lortuzun produkzio integratuaren zigilua. Aigera produktu kimiko guztien murrizketarekin, idagola alegin hori eta aliketa produktu on eta osasuntsu bat egitea. Eta guretzako izan zen premio oso nagusi bat. Eta nahi eta bilok pentsatu genuen nahi zut, zergatik ez gera juten haratago. Erabiltze ditugun kajak erreziklatuak dira, etiketak kola badaukate, baina beste parte bat papela da. Orduan erabiltzen dugun papel berezi bat zuhaitza erabili gabe eginekoak, kapsulak berziklatuak dira. Justu aste honetan, ikusi duzuen bezala, panel solarrak instalatzagoaz Txakolindegiko teilatuan. Datorren urtean dena ondo bare maijoa, baita ere Txakolindegiko parkinean instalatuko dugu kotxeak kargatzeko elektrizidade postea. Fosiletatik handatozten konpostible horien zero erabilera izango litzatekela erronka nagusiena. Enpresa txiki eta familiarra gea, orduan batek ikusi behar du urtez ze implementatu daiteken eta iparra galdu gabe pausoak ematen jun. Egin behar dana lehentasunak, argitu, akzioak egin. Egia da, instituzio eta jende boteretsuak dakaela indar gehiago eta transizioa azkarragoa egiteko beraiedak indarra. Oso importantea da baita ere txikiak juntatu, orduan sareak sortzea oso importantea da.